ematea oitik bera. Baina bereskuratu dut. Zego, guapa! Ez baliko partez. Zer hori politika gazkasun, ez? Nola pariti dizkizu? Lagun batek agian? Ez. Aititeri eramango dizkiot. Duela urde bete eta pikun zela eta... gaur iruro gita maus urte beteko lituzko. Ostia, Mari, barkatu, ez nekien ezer. Berdin dio. Ierrira joango naiz loreak ustera. Nahi duzu zurekin joetea? Ez, lasai. Egun aprobetzatuko dut pasetxo bat emateko. Aprobetzatu esan dutela ko, egur aldia kertu batela. Bai. Bueno, va. Venga, vale, venga. Escúchate, Mari. Vale, agur. Espero dut guztuko izatea. Faltan botatzen zentu. Kontxo, irurak. Barkai batxe baina alde egin darra daukat. Azken hitz hauekin batera uzten izkizut nire oroigarriak. Oroitzapenez guztita daude objektu guzti hauek, doluaz beteta. Argazkietan nire aita ikus dezakezu, neu jaio nintzen egunean hil zen gixajoa. Etxe eraitsi baten ondakinin artean aurkitu zuten zapi hau lepoan zeramala. Gara ilun horietan hasi zen Gernikatik agertzen lapur zikin bat, herritarrei oroitzapena lapurtzen zizkiona. Tamalez, inorkestu lortu bakoitzari dagokiona berreskuratzea. Thank you.
berreskuratu. Batzutan gauzak desagertzen dira eta inork ez ditu faltan botatzen. Beste batzutan gauzak ordezkatu egiten dira, kutxunea sortzen dituzte gure memorian. Zeu kutxune hori bete duzu, Mari. Denbora pasa eginda, zauri batzuk sendatu ditugu, baina orbainak ez dira inoiz desagertuko. Historiare gabe eskara ezer, kuadro honek gogoratzen laguntzen digu, herri honen parte da, Gernikarren parte. Gure oroitzapenak zaindu behar dituzu, Mari. Gure memoria gazteek jaso eta bizirik mantendu dezaten. Eskerrik asko.